Bizitzan, zerbait ikasi badut, nire amamak emandako baldintzarik gabeko maitasuna da. Izan ere, amama batek gauza guztien gainetik maite zaitu. Nik gogoratzen dut, txikian nintzenean, harreman handia izan nuela berarekin. Iake nire ardura zuen ama eta aitak lan egiten zuten bitartean. Eta gauza asko irakatzi zizkidan, adibidez, gaur egun naizen pertsonaren zatia handi bat izaten. Eta uste dut, nire baitan, hasi garrantzitsu bat egin zuela. Ondo zegoena eta gaizki zegoena bere izten hain zuzen. Oso seguru sentitzen nintzen bera hurbil zegoenean, eta egun batean falta izan zitzaidanean, bakardadeak hartu ninduen. Eta pentsatu nuenea denbora ondo aprobetxatu nuen berarekin, ea nahikoa izan zen. Eta orain badakit baietz. Eta badakit, edonon nagoela ere, babestu egiten nagoela. Orain, pentsatzen dut, zenbat gauza kontatu nahi nizkiokeen, da bizitza aldatu egin da, eta beraz dagoenetik ez. Da, espero dut berriro elkara aurkitzea, eta gauza guzti hauek kontatua erizatea. Asko maite zaitu eta mama. Gero arte.